Kaixo Euskal Telebistako ikusentzuleok eta ongi etorriak txorienera, hemen gaude Jaion eta Biok sasoi honean lanerako prest. Barkatu zigor eta Biok ez eta Hirurok gaur gonbidatua saio hasieratik eta dugu hemen. Javier Agirre jauna, espaldiko, zemoz? Oso ondo zuek bai? Ondo? Bikai. Bakite ikusten gaituzula orden ze, bai. kritika, Javier. Nik uste asko mejoratu dula programak Jaionez hartu danetik, barkatuko duzu. Gu joan ginen Jaionez hartu da eta asko mejoratu du programak. Bueno, aldatu dana bai, lehen zu landa lan ibiltzen zinen etortzen zinen txorion niri laguntzen, eta oin ja ez, oin Jaionek eta Biok sinatzen du, eta gero, bukaeran, baskaltzea etorreko za. Oso ondo. Ondo ustez? Primeran. Lehen, astu inzai, zerbait esan dizut, zer behar nituela? Baina, ber, porruk. Bueno, porru pare bat berritu horrezetarako, beraz, utzi hau jasotzen, eta barrura guaz. Bueno, Javier Agirre zai daukagula, eta gure porruak garbiak, eta udana barazkiz eta josita, lanean ziko gara. Eta barazki egitzen alda? Porru patata. Bueno, ostra, ez, barazki purea. Bale. Eta umei beste modu bat itxeko, barazki pastela. Izen horrekin barazki pastela, ematen du ja, ez da izain behar dugula. Bueno, egia esan errezeta erraz bat da, arrain pastela etxean induzuen entzako, antzeko zerbait izango zen, eta hau, nik uste dut, hau erabiliko duen oinarria danetarako balio du, holako labean egiten diren pastelentzako, eta osagaia bazintzu diren, eskura dauzkazuen barazkiak momentuan, eta gero nola ez, arrautzak eta esnea gaina, arrautzak eta esnea. Eta hori izango zen, hau biltzeko erabiliko duguna, eta labean dena pastel forma emango diguna. Guk kasu honetan erabiliko ditu 250 gramo leka, gero dauzkagu 100 gramo asenarioa, kuiatxo erdia erabiliko dut, 30 gramo ziazerba, espinaka, orburuak oin ez da sasoia, orduan konserbakoak, ibiliko ditu 250 gramo, porruak, 3 porru hauek, hor bitu, 250 gramo behar ditut, hor dauzkat. Eta ingo dugana da, guk errezeta hau aretxondo egiten gendun, galdaka hon, eta egiten zan barazki hauek egosi banan urrez berdinetan, eta guk nik etxean egin izan dudanean egiten dut ur batekin. Egia da, barazki bakoitzak denbora behar dula. Ordan, gehien behar duena da porruak, 15 minutu jarriko izkigu. Lekak 12 minutu, asenarioak 10 minutu. Orduan jongoa, dana prestutziko ditugu, porrua botako ditugu. 3 minutu pasatutakoan, lekak. Beste 2 minutu pasatutakoan, asenarioa. Eta azkenengo 5 minutuetan, ziazerbak eta kuiatxoa. Hoiek egosi, eta gero egiten genduna, berakatzaki salteatu egiten genituen. Nik etxean egin izan dudana, kipula eta berakatza erregosi, gero, haue, 5 minutu hemen erregosi, ondo salteatu, barazkiak egosita daudenean, eta gero bai, arrautza eta esneainakin jarri, tomate saltza pixkat, birrindu, eta labera, 150 gradutara, ordu terdi gutxi gora bera. Eta bien bitartean, bi saltzen goizkigu. Bat, zerba eta perretxikoena, eta oso erraza da, kusiko zu gero, eta gero, tomate saltza berezi bat. Tomate saltza honi, gero piperrautza botako diogu, eta bizi puntu bat emango diogu, eta aurkezteko garaian izango da pastela, jan aldala epela ero hotza, nahi izan ezkero, nahi duten beroa jaten alau, ni hotza baino nahi nuen beroa, Eta gero, oinarrian izango du zerba saltza hau, eta gero gainetik aldamen baten pixkat bustitzen erdia tomate saltza. Ero aldamenia. Eta oso goxua geratzen da, benetan. Eta askotan esaten dugun hemen, lagunekin daukagula baskaria afaria, bezperan inaldan zerbait, eta gero egunean lasai, hartu, eguerdian goizean eraman esnalera arkumia, errebiziudak dezaten, eta goizian zuka hori, eta geratu lagunekin zukin duzu moduan dena. Aukera bada. Gure lagun batekin zuen, bai. Ordua, lehenengo ingo dana da, hemen, ja ura irakiten daukat, jarriko dut kipula eta berakatza erregosten hemen, eta eroia jungo naiz barazki guztia prestatzen. Hau da, lekak txikituko ditut, asenaria zuritu eta prestatuko dut, eta porruak moztuko ditut. Mozteko garaian nahi duzuen moduan, ez da zetan erotu behar, zegero dena birrindu din behar da. Hori bai, denborak garrantzitsua da errespetatzea. 15, 12, 15. Gogatu naiz. Geo dena birrintzeko eta ordu terdi laben izateko. Ja, bai, baina gutxiago ez, baina nahi duzan, gehiagi egozizkero ez da komeni, zegaldu iten da. Eta gero, noski, urrau, salda moduan erabiltzen du beti.
ur honek gero azkenin barazki salda, bueno, espres bat, esan dezagun, baina barazki salda bezala bali dugu. Bai. Eta hemen txikitzeko garaian hemen sartuko ditudan kipulata, fin, askarreiteko, baina ez da ibili behar txikitzen horre, txiki egin da, ez dakit, brunua zelan da, guk egia da egiten genduna lehen txikituta, eta esaten gendun ez duka zentzuri. Gero, robotian sartu eta ana birritzeuz. Bueno, ikasteko. Bai, ikasteko ondo etortzen da. Ikasteko bikain etortzen da. Eta teknika hori hartzeko, atzaparrak ez harrapatzeko. Ez? Gaur egon, etxean norbait galdu, mosten adula. Nik beti esan dudan, ni inbidia ematen diate, hartzen dutenian nolan txas, eta kras, mosten dutenian. Hori ikusten ditu danean, holan, etxeko handra, gero, hola, gentiak gizu, gero, holan iten dutenian, esaten dut. Eta hori bai, kipula erdiak, gero, oskailuan, marka guztikin. Bai, eta marka guztikin ere bai, atz potoloan. Hauei esan okei, eta jak daudena markatuta izango du. Bueno. Bai, ez dago errutira joan berrik. Etxe guztietan ziur oendiken olakon bat gelditzen dela. Errezeta hau da, izango da, 85-koa. Gaizkiz bat da. Hortik. Eta batzu da, Euskal. Garai batetako klasikoak. Bai. Baina, bueno, zen garai. Zen garai. Bueno, barazki pastela exactamente edo zehazki esaten dena pasaden mendekoa da, hau da, 1900-dik honakoa, gutxi gora bera, eta hortan ikerkete bat burutuzun Pepe Iglesias, esango dut, gutxi gora bera, ze kurrikulum luzea dauke, ostalari, gastronomo, idazle eta kazetari zenak. Zendu zen, baina olako ikerketak utzi zizkigun eta artikuluk ere bai, eta bertan adierazten zuen, berakindako olako ikuste edo ez, bilatze eta harakatze hoitatan liburu garrantzitsuenetan gastronomiako entziklopediatan eta bar, etzula ezer aurkitzen, honen ingurukoa aurrekoa, 20. mende atzekoa esan genezake. Atzekoan gehien bat, ez pastel gisa, ez budin gisa, ez da, segundu bat, timbal gisa. Timbala azkenean forma hori da. Baina oinarria dena berdina daukate. Bai, hori da, gutxi gora bera. Eta gero honi gaina gehitzen zion bere hipotesi bat. Eta hipotesi hau zen gutxi gora bera, erdiaroko ondorengo mendetan eta klase soziala altuek, nobleziak eta barazki gutxi jaten zuela, hori gehiago zela herrixumeana eta apaizena, ez? Hor bazela, bat kenduta edo salbuespen gisa, Catalina de Medici, honi horburuk asko gustatzen zitzaizkiola, baina besteak ez. Beraientzako, pixkatzela jeistea, beraien maila jeistea barazki jatea gehien bat, bai. Hor zegoen, haragia eta ez dakitolako, animalia, claro, ez azkenean, familia batentzat garai hartan, txerria hiltzea, ero behia hiltzea jateko, behi horrek, oso gaizki egon behar zuen jateko, ze bestela, esnea ematen zion, txalak ematen zion. Ez? Animaliak, lanerako behar izango zituzten animalia asko, itakoak. Bai, eta hortaz gain ere bai lurra lantzen zunak ez zertzun, barazkie eskura. Eta, askotan esan izan da, ez? Olako maila sozialetan adibidez barazkina dao, baina azala txuri izatena ere, bai, ze azken finien baratzan zebiena edo kanpoan zebiena, azken beltzarana, eta hori etzen klase sozialan eredu ingo zizun, edo zaugarri hori emango zizun gauza bat, orduan. Azken finien esaten zunak, Pepe Iglesiasek zen, hau, herrixumen sortzeko errezeta sofistikatu biezela, barazkikin. Eta noblezian arten etzela emango edo ingo, orduan dela nahiko berrie, nahiko modernoa bere hitzetan. Laro eta mabostean. Laro eta mabost, hori nahiko gertu dao, Laro eta mabostean, joguina. Zuzemat urtezen dituen orduan, garai hartan. Laro eta mabostean, eta bat. Bat urte. Aniltzen ginen orduan, lana parranda, eta ero lanea berriz, eta ero parranda, eta ero kirola, eta deneta iristen ginen. Orden hortan? Ordena, edo zein izaten da. Eta orden hori eramateko edo jarduera guztiek betetzeko edo eramatezen unolako planifikaziorik? Apuntatu behar izaten zen? Dana zen improvisazio, totala, improvisazio. Zer den gazte izatea? Momentuan arabera, hori bai. Eta bazkalduta gero, hasierrekin, trapua busti, eta gerrak, bizkarra, baina ubeldutana beltz-beltza. Iztarrak, eta baina, eta, claro, hasierrak zaukan,
baldaro eta 15. Orduan bere palanka zan, da beti distantzira, eta ni txakurtxikin moduen ibili beharran koska egin nahien, jasatzen nituen, segian, beti, egunero. Eta beste sarrakan sukaldari jan hausi ziena gane, holdabene, desko gara. Hau espektakula. Bueno, En fin. behitu zen bat oroitzapen. Baina dana, Jaione, improvisazio. Improvisazioa. Bueno, eta ez da gaizki, baina improvisazioak zenbaterainoko bizitza edo bidea izan dezake. Ez alda hobe azken finen inbar ditun gauzeek bada ezpada apuntatzea ez ahazteko. Bueno, parrandan juteana berez ateatzen zitzaigun, hori hortako Gazte, baina gaur egun adibidez. Gaur egun bai. Egunerokoan, inbarrak Bere. hainbeste. Niri, Jaione, Apuntatzea hobe da? nik egia da bitu, sukaldean. Lehen, sukaldean egia esan, bezperan, etxera jun baino lehenengo gauzeit egin duenean, sukaldea garbitu, eta hori sukaldari guztiok egin du, sukaldea garbitu, eta gero idatzi urrengo egunerako ze faltazan. Eta aina zeiatzen ginen, orden hortan, ez? Lehenengo jarriko du kipula erregosten dan bitartean, barazkiak garbitzen joango naiz, gero moztuko ditut, eta hori, neukan ohitura egitekoa beti. Oin egia esan niri telefono mugikorrekin mundu bat ireki zait, ze egia esan ni kalamidade dutza naiz urte betetzetako. Inona naiz gogoratzen. Eta inona da, inona. Ez da etxekoena. Eta egia esan oin alarma dauzka jarrita eta pepe. Edo sare sozialek abisatzen izuten. Bai, hortako sare sozialeta sartu behar zara. Alarma jarrita, berak abisatzen izu. Abisoa goizeko 7:00, pring, gaur honen urtetetxeak. Edo gaur geratu zara ez dakizertako. Eta hor, bestela, nik txarra nahi sortan. Bueno, bera, memoria txarrekoak bazarete edo bagara denok ere hemen ekarri dizkizuegu olako trikimailu batzuk egin beharrekoak ezazteko. Ta lehenengo eta behin adituk esaten duena edo beraien olako jarraibiden arabera, izango litzeke, bueno, egin beharreko guztia idazte eta momentun betetzea. Hau da, nik gaur imarrauket hau, eta hasi eta burutu. Ja, baina eta urrengo egunerako bada ero zerbait ero... Hori egunerokoan. Egunerokoan, bale. Urrengo egunerako baldin bada, beraien gomendioa da post-it edo lako papertxo batean apuntatu eta nunbaiten uztea eskura edo begira, ez, hor izateko. Eskura. Hori osoikoa da, pelikuletan da, ikuste dituzenean, kasetariak eta ikuste dituzenean, hemen eta hemen ere ikusten dira, batzuk horre ordenagailuan da hainbat postit, honek horia postita dira, ez? Bai. Postit ez dana josita eta olakoak baina. Bueno, eta bestela beti galitzen zaigu eskua, kutrea badirudi ede hemen eskuan idaztea. Oso ona. Nik aitak itxezian, nik iten nuen eskuan, erlojua aldatu eskuz. Karo, ze gertatzen zen, banekien zerbait neukala, baina nintzen goratzen zer zen. Erlojua eskuman ikusten nuen da, hau zertako dago hemen. Zertako dago, paraxutakin botan naiz, hemen noa berantza lurra gertu daukat, baina zertako jarri dut eskubian erlojua. Mendik tiraiteko izango zen, bai. Egitan, bazilatzen naiz. Hori bazilatzen, Jaione. Tanixi izan. Bueno, hau minutu bat alperri galtzea. Hala, venga. Jaione, baina egia da, inoiz gertatzen zitzai dela, jartzen nuela eta nekira zergatik zan. Osea, banekien zerbait eta gogoratu behar nitzela, baina enekien zer zan. Vale, listo. Hirugarren gomendioa. Zigizte juzo paraxutana? Serio, bai ez, ni izaten nun, hola izangoa. Baina, bueno. Oendiken falta zait pixkatzu izautzeko sota. Bagoaz, baina, bueno, hirugarren aholkua jendearekin hitz egitea. Hau da, zu jende norbaitekin hitz egiten zaudenen elkarrizketan, olako, zoze gogoratuko dizun, hitzoik edo hartzea, ez, tankera hori hartzea, eta bapaten izaten da, ez dakizinekin zaudera, eta, hau inberra neuken ez? Eta, bueno, bestela ez badazate jendekin eotekoak edo, pixkate telelanan biktimak baldin batzeate, bueno, olakotan, onena, bakarrik zaudenen, 3 aldiz errepikatzea, omen da, adibidez. Larun bat honetan perikorekin zinemarako itzordua daukat. 3 aldiz esan, ozen, eta, bueno, eta hola. Eta geratu jazizu. Bai, eta gozen esan, adibidez. Oin bana izena da, momentuan hori, etortze zaizunean zerbait, eta norbaiti deitu behar diozula, gero honi deitu behar, espadio deitzen momentuan, akabo. Eta, bueno, zuri egin behin baino gehiotan, deitu izut, hori, korrikan ahola, eromendea, bizikletakin. Bai. Jaione, Ez, nik esangoet. Jaione, gogoratu arazi, gero limboiak erosi behar ditu dela. Hori da. Gutxi gora,
Ero, errezeta, hau, prestatu, nun zaude, ez, emazteakin, hemen, ointxe. Vale. Hori botatzen da. Hori guk egiten dugu broma da, gure artean. Hori askotan txirritan beti deitzen dut, eta nun harrapatzen zaitu, kirolean? Ez, nintxoia. Bueno, neri deitzeiten bakoitzen da, zehose gogorarazteko berari, hau da, bere postita eta bere esan dezagun idazkarien ni naiz. Baina, bueno, gehiago, gauze zer den, azten bazaigu barkatzea, gure burua barkatzea. Hori da, lehenengo eta behin jarraibide guztia hauen ondoren azpimarratzen den, olako beste jarraibide garrantzitsuenetako bada. Azten bazaigu, pertsonal geha, gizaki geha, eta denok bete dezakegu, edo egin dezakegu akats bat gure bizitzan. Edo hiru edo 11, baina bueno. Hala eta guztiz ere, gaur egun, bai, mugikorrak dauzkegu, baino, eta planifikatzaile hauek, modan dauden planifikatzaile betiko agenda ez, hau da, betiko agenda 2.0. Kolore pilo batekin, esaldi motibatzaileekin, pegatinakin, ez dakit, gehiago, mundu oso bat, nik egizan ez ditut erabiltzen, ez ditotola gertutik ezagutzen, baina bai hor ikusten die, ez? Erabiltzen dituenak, eta ze txukun, ze politxe, ze marrazkik, ze... Baina gero aztengo, ni behintzat aztengo zizizkian horrek egite. Lehenengo egunen agia, baina bueno, haizu, nola saltzen dizuen ere, harrigarri da, ematen du, olako bat zure bizitzan derrigorri izan behar dezula, bai, adibidez, Segundu bat, itxagun, jaionen, ni, jarri, porrua moztuta, eszenarioa moztuta, lekak prest, orduan ingo duana, zandakoa, 15 minutu emango izkiotoni, beti da, denbora irakiten azten danetik beti, gatza bota dio pixat, eta oin, 15 minutu porruak, 3 minutu da mazkinean, hau da, 12 minutu lekak, besten 2 minutura, 10 minutu azenarioa, eta holan dana batean iten du, bestela esate izue, berez, ukiten genduen ur ezberdinetan, karo, hori, inalduzu, horako sukalde batetan, ez, daukazula, 10.000 zu, plantxa handi bat, eta ura, baina... Zikindutakoa gero garbi. Hori da, praktiko aldera izate, hau da hobeto, eta gero, hau, ur hau erabili alduzu, Nik legunean etxean egin nuen, antzeko errezeta batean, baina erabili nituen, eta ero, hilar batzuk imar nituen, hilar batzuk salteatu eta gustatzen izkio, eta ero botatzen di beti salda pixkat. Ur hori bota nion, eta, unbe zuten, bikain. Eta olakotan mugikorra ez zure abiltzen atzerako kontua markatzeko? Etxean nik denborak hemengo abarik erabiltzen du mugikorrako. Hor gainera, ja mugikorrakin, guk arkumea, etxean arkumea inbar dugunean, nik 15 minuturo gustatzen zait bere ura botatzea. Horda jartzen du mugikorra, 20 minuturo. 20 minuturo alarma jotzeko. Labera jun, guzti, segi gauzak egiten, 20 minutu. Guzti, eta ordu bete gana manen, buelta. Ez azteko, alarma jartzea onena da, eta bestela, zure planifikatzaileakin etxe guztietik ibiltzea. Bueno, venga, planifikatzaile, parkatu. Benetan, hau irakurri eta ematen du zure bizitzan zehoze izateko planifikatzaile bat behar dezula. Honela saltzen digute. Zure eginkizunak antolatuz helburuak bete eta zeure buruarekin hobekiago sentiz zaitezen. Berriz esango, bai? Bai. Gale. Zure eginkizunak antolatuz helburuak bete eta zeure buruarekin hobekiago sentiz zaitezen. Zure etorkizunak kontrolatzeko eguneroko errutinak. Eta urte amaieran emaitzak eta ikasgaiak baloratzeko planifikatzaile. Guzti hau produktiboago izateko. Tomaia. Ze telefonotara ditu gara? Ez dakit, baina jarri planifikatzaile bat zure bizitzan. Eta esaldi motibatzaileekin, eta kolore pile, eta adar bakarrak edo unikornioak, eta, bueno... Bai, olakoak horregun modan da, nik, lagun euskate, enpresa eukate, eta coachero olakoak eta ekarri dituzte, eta motibatzeko, eta bakoitzaten amateko, eta zer da. Ondo, eta gustora daude, Bai. Baina... Hori zabakazakizuna metiko, gurea. Oain arte edo urte luzetan eta mende luzetan igual esfortzuek gehiago izan da fisikoa, ez? Eta gaur egun gehiago da mentala, eta denatarako iritsi inbargea. Eta egi esan, azken finen horire, agian guztiz ikasteko daukegun gai bada, mentala, ez? Nola landu, nola eraman dena, hor karga hundie da. Orduan, bai, behar die. Eta azken finen ere exigentzia hundie dau. Eta hemendik ikusita ez da. Atera produktiboagoa izan, denetara iritsi, zure honena eman, helburuak, etekinak. Alenetzen hauten olak hori? Lehen jateko baldin bazion, pozik.
kontua da, saldu inbar dela zerbait, eta, bueno, venga. Bueno, eta ez hori bakarri txikitatik ere, azken finen liderrak izan beharra, eta onditan zer esanik ez. 3 minutu pasadira. Lekak, 10 minutu barrura. Eta hemen, tomate saltza egiteko, piperra ero kipula mosten. Zer gehiago? Guain galderak gure ikuslei gutxi gora bera ez, zuek erabiltzen dituzue olako agendak edo planifikatzaileak, alarmak telefonoan, edo baduzu zuen ondoan, olako idazkari pertsonalik ditu, aizu gogoratu arazi mesedez. Ala baldin bada idatzi txoriene albildua itb.eusera eta konta iguzue. Zein den zuen sistema egunerokoan denetara iristeko, ez? Hemendik bintzat. Bai, egia da, askotan ematen sentsazioa eguna 24 ordukin motza geratzen zaigula eta hor Tetrisean ibili behar izaten gara dan antolatu nahian da ez da izer. Eta, bueno, gero estatzea kontatzen ni batek esaten bizitza asko simpleagoa da. Behar ez da nahi ardura ematen diogu eta ikasi behar dugula pixat, ez da, lasaiago bizitzen, ero. Bai, eta hori pentsa garunak ere badula, berak bakarrik metodo hori edo simplenak baztertzeko, deusesteko edo reseteatzeko. Eta zelentzuk esan dezuna ez, nik sinistu izoten hau zertarako zen, zenbat aldiz pasa izan zaigu, sukaldetik gelara joan, eta esan zertak, etorri naiz nionera. Aztu. Ez, zertara joan gano, zer egin behar genuen hori aztu, Arrazoia bada. Hori da, arrazoi bat edo, kontatu. Ez, bota, azken nik olako aterik etxen, nire etxeko ate guztiak olakoak omendia eta gustatu zaite albistea. Honi olako, esan dezagun olako, ez dakit nola esan, Ikerketa bat edo bai, inda. Ikerketak egizan arrarok ite ditu, baina zentzue bilatzeko ere balio dugu. Bai. Zentzu bat bilatzeko edo zentzu bat emateko ikerketa honetan. Zen hori, bai. Ikusi dena da, olako ateak eragin bat dula gure garunen, zergatik, azken finen egunen zer gauza asko prozesatu behar ditulako garunak ez, eta hor kategorian mailak daude simpleagoak edo gutxiago balio duten, edo hain importantean ez dien informazioak eta benetan garrantzitsu dienak. Benetan garrantzitsu dienak lehenesten dienez, bestek esan genezake epe motza duela, eta reseteatzen dihoaztela. Garunak horiek botatzeko edo resete hortan deusesteko momentu batzuk bilatu behar ditu eta momentu onoiko mendie esan genezake gune edo olako toki aldaketak izate edo itan erabiltza. Eta toki batetik bestera pasatzeko zein den hor azken finen olako irudion bat atea. Orduan, atetik pasatzen gehanen, gure garunek iten omen do importantzi gutxik hori, desegin. Eta nik balkoira juteko 3 ate behar ditu danez, iristen naizenean, eta ez dakit, ez da zertan atean. Jaione zerta etorri naiz niona. Nun zabe balkoian, balela, garbigailu hor daukazu, erropa zintzilikatu behar dituzu, ez hori egin da daude, bale, bizikleta garbitu behar duzu, ez, bizikleta garbi dago, loreak, bale, ureztatu. Gutxi gora bera hori, atearen efektua. Bale, bueno, guk tomate saltza egiteko bakizu, hainbat aldizin dugu hemen, errezeta ezberdinak, kasu honetan ingo duna da. Azen horioa kipula, berakatza eta piper berde hasieratik horre erregosten jarriko ditugu. Gero tomatea botako izkigu, eta erregozita daudenean, piperra hotza pixkat, birrindu, eta listo, hori izango da, gainetik botako diogun saltza. Eta perretxikoanak ez dauka ezer. Salteatuko ditu pixkat galdarraztatuko ur hontan, galdarraztatuko ditut ostoak. Zerban ostoak, azelgana. Eta gero, minutu bat ingo ditut. Eta gero hiek txikitu eta salteatuko ditut perretxikoekin batera. Esnearekin eta urarekin egosten jakri, birrindu eta jazta. Osa, ikusten zuek gaurko errezetak ez daukala inungo misterio. Ez dut esan labea 150 gradutan daukat, Ja, martxan dago eta beti kontutan izan. Zerbait egin behar baduzu labean, lehenago martxan jarri. Gaur egun, elektrizitatean presioakin, eta gitu baina egin behar da. Eta kasu honetan gure gonbidaturi zer gustatuko tezaio gehiago? Itea errezeta hau edo jatea? Javier Agirre ezagutzen duen orok, badaki Javier Agirre jaunaren postura txorienen gonbidatu zebana, zein zen. Hori, Silvanak laguntzen zuen, Gorkak berako sinatzen zuen, Amaia Kastorenek berak, Horaziok berak, gure aditu, zienak denako sinatzen zuten,
Agirre jauna, baina hori bai, berari entzutea plazerra. Horregatik, benetako azken plazerra. finean, Eta hor lan iten zuen, berea ondo lantzen zuen. Izlari bere gai. bezala eta txostengile bezala, ez? Ba, eta gaiak, esate zion, Javier, horrengoan nahi dugu izin, gatzan inguruan. Ekartzen zizun, prestatzen zizun olako gidoi zertaz, da, eta denei atatzen zion, da. Eta euskara jatorrean. Bueno, bere izan zen medikantzako kontuak euskarara lantzen hasi zen lehenengoetakoa, eta lan hori, gure kolaboratzaile, eta gero gonbidatu izangoan, Javier Agirre egin zuen. Ojo al Cristo! Ojo al Cristo! Hoi nola izango zen, euskaraz? Kristo begira, Begiratu Kristori. Ez dakit, baina, bueno, tira. Notizi gehiago ditu kontatzeko, ez dakit, zigor, zehose gehiago hemen... Ez, honi, 5 minutu, orduan oin, 5 minutu falta diela, espinakak eta kuiatxoa. Laka, hau dira azkenak. Eta gero horburuak, ez ditute horrek egosita daudenez, bestela horburuak izango ziren aurrena sartuko genituenak. Ze horburua bai behar dute, bueno, tamainan arabera, 21 minutu, 25 minutu. Orduan, kasu honetan, egosita dauzkagunez, laizter hasiko dira horburua, baina oraindik ez dauzkagu, horrek. Eta gero, hemen bertatik, hartu, ireztontzi batekin, ero bitxadearekin, bertara bota, eta 5 minutu, hemen, zu bizian erregosiko ditugu. Eta gero, pasako ditugu lapiko zerbait estua, altua dana, bertan pirrintzeko, eta hau labera doa. Bikain. Bai, eta hau da, bueno, zuetako gehienok beti jan izan duzuen arrain pastelanen oinarria, ez? Kontu da kasu honetan, erabili beharrean gambak eta arraina ero, barazkikin iten dana, eta zenbat arrain pastel jan izan dute dugun, eskontzatan. Eta horreidik ere, gaina hauen... Jaunak asmatu zuenetik... Eguberritako kanpainan gaina ohiko bat izaten da. Bai arrain pastela, kabratxo edo... Nola da, kabratxo? Itxaskabra. Itxaskabra pastela. Bai, eta badau, nire duzan, barazkia jateko hau, hotzean, maionesa pixkaren, egia da, nire semiei, ekik dana jaten du ondo, baina ja maionesa baldin badauka, bikoiztuta. 2 aldiz eskatuko du beti. Izokina gustatzen zaio. Izokina, espadu maionesaik pusketa jango du ederra. Maionesa bauzka 2 eskatuko ditu. Eta da maionesagatik, ez da zer dauka maionesak. Adiktiboa da, esan, ez dakit. Ni txikitan arraia jateko niko petrala nintzen, eta ikastolan gogoratzen naiz, etzan ikusten ja, puritak bazekien. Tapatzen zuen dana arraia holan olako oskol batekin, maonesa oskolaekin egindako arrautze estatua, eta dana barrura. Ze hona. Oin, kendu, ni maionesan zain duen barraz, baina jango nuke. Hombre, daukala homa gaizka, azkorbe bere, baina ez, gizentzen hasi naiz, eta pikotea bako zazan. Pentsatzen. Jork urdaiazpikoa, baina Jork urdaiazpikoa jateo. Jarri olako geruza honba maionesa, ra, vuelta eta olakoak. Jorkak ez dauka koiperik eta... Ja, ez. Baina maionesa pixkat bai. En fin. Nukin nun. Bitxaderan bila. Bai, han utzi dut lehen, neita... Ai, eta hori aterik gurutzatu gabe. Ez dut idatzi eskua. Erlojuan jarri behar nuen beste eta bitxadera nundan jakiteko. Kauen, sos. Bueno, hau da nik ingo nukena, Jamaikan gertatu da, baina nik egiesan ingo nuke. Ingo nuke, tipat lantalden. Zer gertatu den Jamaikan gizon bati edo, ez dakigu gizona den, pertsona bati loteria egokitu zaiola eta loteria kobratzeko garaian, mozorrotuta joan dela, ez? Eskrimeko olako maskararekin, eta, hoxe, ez zula konpartitu nahi, ez? Azken finean egia da. Zenbat ziren, pila bat, 180. Mila, zaitzen bat, bai, dolar. Hemen txen, 158 milioi dolar. Horrekin banatzeko daukazu, hiru generazioetako. Ez, azten zaizo bat eskean da, hurrengoan bestea, eta ez esaten ez baldin makizu, hobe olako gauz batik, ja? Eta ez dute nabarituko, zuri bapatean, zure etxea eukitetik, hor mirakontxan, kriston jauregia erosten dozula. Ez da izan, horrezki batzuk. Gero zein gozun, ez dakigu, baina gauze da, azken finean. Olako dirutza tokatu, eta lehen 10 edo lagun bat zen itun bapaten, zenba laguna saltzeia? 30.
Hoxe. Ero gehiago. Bo, sasi laguna. Hoi Bueno, guzti. azken finen eta hori, zergatik ez? Ez? Zu mozorrotuko zinateke, edo zer egingo zenuke, zu konpartituko zenuke loteria hori? Banatzen nuke dena. Bai. Txoriena bildu egite.eus era idazten zuen guztiei eta nire diruaren beharra zutenei, eman edan nahi. Hori da, Gabonetako loteria bezala, tori partizipazio bat, tori ezagiz, bai, baina zenbat jokatzea, xentimoa. Horrekin zenbat tokatzen da? Ez dakit, baino. Zehoze izangoa, baino. Baina, eunda berreta amazortzi, behin, ni jaio noin, 2 milioi tokatzen zaizkit. Baita bat. Bueno, lehenengo eta behin, barkatu zigor, zapuztazura ametsa, baino milioi bat tokatzen bat zaizu, ia laurden bat eman barra diozu ogasunari. Orduan kontatu, 3 laurden. Serio? Bueno, orduen 2 tokatzen bat zaizkit. Lana, ez dakit utziko nuken. Lana, bueno, aukera bada. Baina, eunda berreta amazortzi milioi tokatuta. Bueno, bero igual luego xurra bihurtzen zara, ez dakit, baina esautzen alduzue lan aberatzik lan egiten duena eta holan. Ez dakit, pasa izan da ez, bueno, bai, horregu berritan ikusten da loterien herri baten egokitzen denen, txampanakin eta ospatzen ez dakiguna da, beraiek benetan zortedunak izan dien eta beraiek egokitzu zaien edo, bueno, parrandara edo batu dien, ez dakit. Baina pasa izan da ere, bai, herri baten edo egokitu eta nori egokitu ote zaion, eta ez dakizu ez, eta zuk esan ezuna, ikusi nahien edo, batek kotxe berri erosiote edo, azken finen ulertzekoa da olako gauzekit, baina, bueno, famili itxin emazteari eta zure seme alabei esatea, bueno, hori behintzat, ez? Edo horre ere, zuentzako gordeko zenukete eta zeurekoiak izango zinatekete. Bueno, ez dakit, nahi baduzu gurekin konpartitu ze egingo zenuketan idatzi txorienea bildua eitb.eusera. Eta zema dirukin? Zigor ez dakit. Ez dakit, hori azken finen, 50.000 euro tokatuta ere, ez dakit, gero konpartitu dezakezu, edo ez. Alata guztiz edan nun tokatzen zaizun, ez dakit gogoratuko duzuen oain, urte batzuk edo estrenatu zen pelikula hau Villa Viciosa de al lado, eta, bueno, pelikula honetan protagonista nagusi Carmen Machi, Leo Harlem eta hauek dira, eta bertan trama komedia izango litzateke antza, berez historia, benetan gertatu zen historia batetan inspiratutakoa, non esaten den Toledo inguruko herri batean, halako burdel batean edo tokatu zela loteria, eta herriko, bueno, herrian tokatu zela, baina hauek etziela ausartzen, ez? Hori kobratzea ze familin esan behar zen, hemendik atera ez, bueno, dena den, ala eta ere, bueno, bulo bat omen da edo alkatea... Ez zan egia izan hori? Horkoa, ez zan egia. Nik entzun nuen, hori, benetako historia zala eta... Gero hori alkatea atera zen, prentxaurrekoan edo adieraziz dena gezurre zela, edo bulo bat zela, edo asmatutakoa zela. Dena den zer den, azken finean zer pentsatu ematen dula, eta alba duzue pelikula ikusi, merezi du eta. Bueno, hemen zer lan? Oin ikusi dut, eskubiko eskuan daukadala pulsera, eta horrek esan zuen, horburuak astu zaizkidala bertara botare. Eskerra pulsera jarri dola. Hemen, zer ez, barazki guztiak egozita kipularekin aberakatzarekin hemen salteatu, 5 minutu, eta gero hemen oinaina izarrautza puskatzen, tomatea, esne gaina botako diot baita 200 gramo, eta gero hau birrinduko dugu dena, eta labera joango da. Bainu Marian, edo Maria bainuan. Maria bainuan. Urekin beteta daukat, eta gero izango dan sartu, eta listo. Orduan, hau, ez de gaina, mitxe. Oin salteatu pixkat eta esate izut. Ur berdina erabiliko dugu gero gure zerbak egosteko. Izango da 2 minutu, Eta hori bai izango da gero zerba perretxikoekin salteatu behin egosita daudela. Eta esnearekin, urarekin jarri, irekin aldi bat, 21 minutu kingo irekiten, tomate saltza egiten egon den denbora, eta gero birrintzea, Eta ez dauka besterik, honek, tomate saltzarekin bakarrik ere oso goxua eratzen da budin hau ero pastel hau. Baina, bueno, pertxikoak eta bain dauzkagun hontan. Bueno, hau, kanbora. Eta esate izut, kipularena hau izan da nik ematen diodan aportazioa errezeta honi, baina berez, zan bakarri salteatzea
berakatzanek. Baina asko gehituko dio, ez? Asko gehituko dio, ez? Nik kipula gabe ez dakiko sinatzen. Berakatzea, hori ez, esan nizuen, umaten sukaldari japoner batekin zigartatu zitzaigun, ez? Harek esaten zuen, esan genion, zuek japoniarrak soja gabe ez dakizueko sinatzen da, berak esatzen, bai, eta zuek kipula eta berakatzik gabe ez da. Eta arrazoiek izitzaion falta. Tokian tokikoa. Bai, eta egia da, gure saltza gehienen oinarria badirela bi barazki horiek, ez? Kipula eta berakatza, eta horre gabe ez dakigulako sinatzen. Bueno, ez dakigula, ero horrekin hasten gara bintzat. Edo horrela ikasi deula, azken zinen. Bai, eta gozatzen dugula horrekin. Orduan, hau birrindu, eta labera joango da. Eta, bueno, gero, Javier daukagu. Tomate saltza esan dizut, ez dauka zer? Barazki hauek, kipula, zenario, piper berdea, erregosten lapiko baten, gero, 15 minutu ero erregosten, ero erdi erregosita euskaunean, tomatea gehituko diogu, beste 21 minutu. Daduz txota mozuta. Ba, ero, xarratan, ero nahi duguna. Eta gero dana birrindu, eta listo. Eta hori tomate saltza bat, normala, etxean iten duzuen. Eta bestelan potokoa, gaur egun potokoak ere oso ona dago. Eta ni gustatzen zait azukre pixkat botatzea, beti. Eta honi beti bai, eta bai ero bai piperbeltz pixkat. Gatza eta piperbeltza, eta hau probatu inbar da. Hori esaten da, etxeanik galdera hori askotan, zemataliz, lagunen etxea junda, probatu zerbait eta soso. Gatza bota diozu honi? Bai, bota diot. Bai, bota diozu, baina, eta probatu duzu botata gero? Baina, zure hau zapaia agian... Jaione, ez, denak esaten du, igual denak esan da soso, gatza botatzea bakarrik, ez da bakarrik gatza botatzea, da, gatza bota eta probatu. Gatza bota eta probatu. Zigorrek esana hemen. Eta piper beltza, 8 buelta. Hori, gaur egungo hainbat errezetate egiten graziosoa. 6 buelta piper beltza. Beti ikasten azerba. Bueno, hau, ezer, hau horako molde batean, espadukazu silikonazko molde bat, betiko kristalesko ero metalesko bada, gurina eta ogi birrindu pixkat. Ogi birrindu botako dugu gainetik, eta listo, horrekin gero askatzeko errexau. Eta hori bai, labera, ordu terdi, 150 gradutara, grado Celsiutera, Maria baino. Pointxatu. Carmen. Bueno, azalduako deu, ze pauso eman bien, ez da? Bai, bueno, asan duguna, pixkat, erregozeitu, kipula, piperrak eta zenaria, eta gero tomatea bota diogu, utzi dugu erregosten 21 minutu, gero birrindu, eta oin iragazi. Azukre pixkat bota diot, Eta probatu dut, eta piperra utza aukeran ondo. Abirri baki gustatzen zaiola, orduan, pikante pixkat badauka. Eta gatzean ere berriz ondu? Hori. Gero, induguna baita bestea pertxiko eta zerba ostuekin indako saltza birrindu eta iragazi. Pastela hemen daukagu, oraindik berua daola. Bai, epela. Eta orduan, zango zen, razioa bipuseta. Baina hau da razio bat, edo? Ez, hori da itxusia. Alde itxusia beti, hau sukaldariantzako izaten da. Bale. Orduan, inguna, oinarrean. Saltza bildurgabe jarri, gero pastela hauek berez, normalean, salsa rosakin da, laguntzen die. Eta, xamurra die, baina komenera saltza pixkat izatea. Eta, hau, hona alde batera, eta bi pusketa jarriko ditugu. Zuk Javier Agirri zautzezula ze esango zenuke, apetitu honeko gizona dela? Jatu nuna. Bai. Dana, berdintzaio. Dana. Klasikotatik gehiago tiratzen duna, abanguardismoa gehiago gustatzen zaiona, dena. Dena. Etxea, gonbiatzen duzu noitako eta lasai prestatzen duzuna. Hori, zaizu gertatzen lagunekin eukarriak egin afaria eroin barba duzu eta beti galdezka. Hau gustatzen zaizu ero? Bai, eta gaur egun gaina bigarren galdera bat inbar da, alergiarik bai? Hori ja, umen urteetetzea dauzkagunean da hori, gaina txikian, nausian eta kuadriako ezautzen ditut, eta ja baki zer daukatea, baina lurrenak 3 urte dauzkala, oraindik bere lagunak eta ez ditu kontrolatzen. Eta horiek, oina hasiko gara lasteari horako
txokolatadak eta egiten beraiekin, eta galdetzen hasi beharko naiz, ze badakit alergikoen bat badagoela. Bat, uste dut, arrautzari, aurreskolan bere gurasokin da koinziditzen gendun, eta beste bat, ez da esan da, esnearen proteina. Hoi bai zaie. Hori da, ze gauza pilate daukate? Denak. Txorixu, ez da izan Bueno, besteak. denak, bale, prozesatutakoak. Baina, gauza pilate daukate. Orduan, bueno, beste erronka bat, sukaldaria entzat esaten dara. Boala. Eta hemen daukazu, gure gaurko errezeta, baski pastela. Falta zaigu txintxarria abisatzeko. Javier, Maira. Zore Maira. Bueno, Jaione, berez hemen aurkezpen badaukagu Javier Agerren ordan eta esateko, baina nik uste dut mundu guztiak ezagutzen duela ja. Txorienen hainbat urte, lehen hau irratian ere egondakoa. Oin pandemia garaian Claudiokin da ikusi zintugun. Bai. Medikua, divulgatzailea. Bai, kontalaria. Kontalaria. Batzuk ala esaten dute, kontu asko esaten omen ditut eta bueno. Baina kontalaria, baina euskara. Ze hor Bai. lan handia egin dute zure garai batean, hori ez, medikuntzako terminologia guztia eta euskeratzen, da hor ze beharreko zenuten zuen? Beharra izugarria. Nik urte asko dauzkat. Eta nire hasi nintzanean kontu honekin, nik karrera guztia ikasketak egin dituen euskeraz, Donostian, baina gero Bilbon medikuntza ikasten denak gazteleraz. Eta hasi nintzenean, karrera bukatu ondoren lanean, konturatu nintzen ze diferentzi zegoen jendearekin tratuan, mediku bezala, Antigon, adineko jendeko batez ere, gaixoa etortzen zanean, eta medikuari beti arrespetu handia zitzaion, berorika hitz egiten zitzaion. Baina, izugarri diferentea zen, euskalduna baldin bazan medikua edo erdalduna. Nik usteet, euskeraz hitz egiteak asko errazten zuela medikuaren eta gaixoaren arteko harremana, garai batean. Eta gero konturatu ginen, gerora begira, gauza asko esateko modua euskeraz etzegola finkatua oraindik, ni euskalduna nintzen, baina karrera guztia gazteleraz egin ondoren, konturatzen zera gauza asko eta asko buruan erderaz azkazula, eta gero hori poliki-poliki euskerara pasatu behar dezula. Eta hor egin genuen beste lagun askorekin, ez da sekulan ere lan personala izan, beti lantaldea izan da, atera genituen iztegi mordoxka bat, eta nik uste, gerora begira balio izan duela, jendeak gauza horiek hobetu ulertzeko, gaur egun, ez da medikuntzan bakarrik, gaur egun gazteak batuketak, kenketak denak euskaraz egiten dituzte, eta ikasketa guztiak euskeraz, eta gu garai batean egiten genituen, baina askoz ere modu artifizialagoan edo bortxatuagoan, orain ja guztiz naturala da gauza horiek euskeraz. Jose Ramon Etxeberria garai batean esan zuen bezala fisika nuklearra euskeraz ere esplika zitekeela, medikuntzako kontuak euskeraz lasai-lasai egin ditezke gaur egun. Bueno, eta hainbat hiztegi idatzi ondoren, kasu honetan ez da hitzak asmatze, ez? Nolako lan aintzen duten hitzak? Batzutan asmatu behar dira. Asmatu baino gehiago, kontzeptuak hor daude. Eta gauza berriak normalean ez dira euskera, sortzen ez da gazteleraz ere, sortzen dira ingelesez, eta orduan, holako izendapen berri bat sortzen danean, pentsatu behar duzu jendeak nola ulertuko duen ondoen. Baldin badago modua euskeraz hori zeharka baldin bada ere, zehaz baino ondo emateko, euskeraz egiten duzu, bestela mailegu hartu behar duzu. Eta hizkuntza bakoitzak dauzka maileguak, guk hitz egiten ditugun gauza asko eta asko, errezetan beraz ez da euskarazko hitza. Da, latinez edo sortutako hitz bat, euskerak ez duena rezeta moduan mailegatu, errezeta hartu du. Eta horiek, erromat horiek guztiak, euskerak dauzkan berezetasunak dira. Eta poliki-poliki ikusten duzu, gauzak nola asmatu baino gehiago, zuk esan duzu asmatu askotan, bat edo beste asmatu behar izan dugu, baina gehiago da, jendeak nola esaten dio, eta hori berreskuratu, eta jendeak euskeraz betidanik hitz egin du. Eta baserrietan edo jende euskaldunaren artean gauza horiek ere kontatu dira. Gero, tokatzen denean gauza berri bat, hori ikusi behar da euskeraz nola esan, baina bestela, saiatzen gera, bete saiatu izan gera, euskerazko hitzak erabiltzen.
Eta gaur egun hori guk zeituan internetera juten za, eta informazio pila bat daukazu, baina zuek garaietan hori ez zegoen. Osea, no, liburutegietan, jendeak... Hasiera batean, Quintanak eta Luis Mari Mujikak egindako hiztegi modernoen aurretikan, zeuden, pare bat hiztegi, apaiz jendeak egindakoak, ez da gauza txarra, baina orduan gauza modernoak eta gauza teknikoak eta zientifikoak ez zeuden bilduta hiztegi horietan. Orduan poliki izan duzan, gero bildu eta handik eta hemendik zeuden hiztegi txikiagoetara jo, eta gero gu osatzen joan. Baina hori ez medikuntzan bakarrik, izan da medikuntzan eta beste alor askotan. Bai, hor, badaude erakunde batzuk, lan handia egin dutenak urte askotan, pixka bat zeuden zulo horiek betetzen, eta gaur egun zuk zu bezala interneten badaude, baina jarri egin diralako, ez bere sortu diralako. Interesgarri ez da. Total. Eta interesgarri izan da ere, azken urte honetako ibilbide hau, ez da, kontalari gisa aritu zela, eta pixkat horrezta bai da inguru hortan ere, nolakoa izan da ibilbide hau, konta iguzu mesedez? Polita izan da pixkat gogorra ere bai, ze hasiera batean, nire tokatu zitzaidan, ondo eguneratua ez neukan gai bati buruz hitz egitea. Pandemia etorri zanean, koronavirusa dena zan inkognita bat, dena zan zalantza bat, eta noski alderdi sanitarioan horbaitek jorratu behar zuen, eta ditu zidaten, Osakidetzak ez zuen beste aditurik jarri, nien itzan joan Osakidetzaren izenean noski, ni titulu nire izen pertsonalean joan itzan, baina pixka bat ematen nuen, gero beste askok ere osatu duten alderdi sanitarioa pixka bat jendeak zeukan izugarrizko zalantza. Gogoratzera ez 2020 zan, 2020aren martxoan hasi ginenean, badera zan zalantza, ez genekien ezer, ez guk eta ez inor. Eta ospitaletan punta-puntan zebiltzanak ere etzekiten ze etorriko zan, gero etorri dan izugarrizko txikizio hau, eta poliki izan zan, oso polita izan zan, baina gogorra ere bai, jendeak lasaitasuna nahi zuelako, eta zuk ezin zenion eman lasaitasunik, inundik ez zegoelako, ez lasaitzeko modurik, baina dena inkognita zalako, zalantza hundiak zeuden, eta gero, egon dira une hobeak eta une latzagoak, baina bai, gogoxa mara izan da. Erronka magala. Bai, izan da gogorra. Horretaz astuko gara, mai inguruan daude, osasutxo daude, eta, Javier, txorien lehen zerreiten zan beti, jan. A ber, zer iruditzen zaiguzun, guk gaurrindako barazki pastela. A ber, hiru bozketan goien. Bai, gaur larri nago, Baina bozketa egite alda ba. Kupidei gabe. Ja, ez ziozu presiori sartu. Ez, presiorik ez daukanik eben. Nik hitz bakarra hauket. Earra. Bai. Kombinazio dut ondo? Oso ongi. Etxera eramateko moduko errezeta? Eta etxean gelditzeko moduko errezeta. Javier. Bi zaporeak probatu ditut, bi zaporeak, bi saltzak, bai perretxikuena eta baita tomate eta badazkiena. Eta tomatearenak gehiago, biak gude osonak, baina tomatearekin jandutakoa, horretako zuen niretzat. Etxean ikusu errezeta hau? Ez, ni badakizu sukaldean jatekoa naizela gehiago egitekoa baina. Hori esan zuen, nola da, Gabilondok esan omen zuen. Iñaki Gabilondok, bera arraia egiten hasi zela behin eta ez zuela asmatu eta geroztik... Esan nahikoa. Ez nahikoa. Javier, placer bat izan da berriro gurean izatea. Plazera nerezat izan da. Beste behin ero, nahi bazutorri. Nahi zutenean. Gure ateak irilda. Ez da gaina. Bai, autobozketan ondoren. Nizak esango. Ez benetan guztada oso guztua. Banekin baina. Eta zuek badakizue bihar hemen izango garela beste errezeta batekin, beste hizketagai ugarirekin eta agian erreportaitxo batekin, ezta? Bai, aupa Aramaixo. Aupa Aramaixo eta aupa txorienen sasoi honean. Agur.